Gaur, Durangaldeko nekazarien eta orokorrean euskal nekazarien egoeraren inguruan mintzatuko gara. Bildu siente un fuerte compromiso con la lucha de nuestras y nuestros baserritarras por la soberanía alimentaria. Así, Bildu entiende que no hay soberanía política si un pueblo no es capaz de alimentarse a sí mismo, de potenciar las economías campesinas, si no es capaz de generar un ingreso y unas condiciones laborales justas para los y las baserritarras, de garantizar el consumo sano y responsable de la ciudadanía y si no es capaz de generar entornos ecológicamente sostenibles. Bilduk gure landa eremuak indartzeko zein ama lurra babesteko nekazaritza borroka aldaketaren zati funtsezkoa dela aldarrikatu nahi du. Hala, elikadura subiranotasuna eta agroekologia bere agendan politikoaren baitan txertatuz egin nahi dio aurre gaur egun euskal nekazariek pairatzen duten egoera zailari, egoera latzari. Eta berebiziko garrantzia duen unean egin dugu gainera. Izan ere, gure landaren desagerpena, baserritarren euren desagerpena jokoan dagoen unean egin bai dugu. ¿Qué pueblo sería este si dejamos desaparecer la base de nuestra vida? Desgraciadamente, las políticas capitalistas y neoliberales del señor José Luis Bilbao están marcando este camino de destrucción, además con actitudes prepotentes y de intransigencia con el sindicalismo agrario combativo. Guk elikadura subiranotasunaren alde egiten dugun bitartean, eurek eredu agroindustrialaren alde egiten dute. Masiboki kontsumitzeko kultibo bakarrak sustatzen dituzte. Ura eta lurra bezalako natur ondasunen pribatizazioa eta espekulazioa sustatzen dituzte. Baserritarrek haziak elkartrukatzeke krimen bihurtu nahi dute. Euskal Herriak sor ditzakeen elikagaiak inportatzen dituzte. Kontsumitzaileen osasunari ez zaio lehentasunik ematen eta gainera transgenikoen kontagioa gero eta errealitate gertuagokoa bihurtu digute. ¿Hasta cuándo vamos a aguantar que todo el ingreso se lo queden los intermediarios y no las personas productoras? ¿Hasta cuándo vamos a aguantar y a criminalizar las economías campesinas, negando el intercambio de semillas o estableciendo medidas fitosanitarias imposibles? ¿Hasta cuándo vamos a obligar al pequeño productor y productora a entrar en las cadenas de producción y venta que no controla al no haber alternativas locales? ¿Hasta cuándo vamos a condenar a las mujeres baserritarras a no tener derechos de propiedad y de seguridad social? Bilduk nahikoa da, dio. Ekonomi eta gizarte eredu berria nahi dugu, eta elikadura subiranotasuna dugun lehen arloa proposamen zehatzen bidez. Crear espacios económicos locales que posibiliten la potenciación de las economías campesinas y la ruptura de las grandes cadenas. Así, proponemos la construcción de mercados locales, de mataderos locales, de créditos blandos para la producción agroecológica y de campañas de sensibilización para un consumo responsable. Proponemos priorizar la tierra frente al suelo para la especulación, a través de planes locales participativos. Proponemos declarar Euskal Herria zona libre de transgénicos, fuera los transgénicos de Euskal Herria. Proponemos garantizar los derechos laborales de las y los baserritarras. Proponemos, en definitiva, dar una esperanza a nuestro agro. Ama lurra defenda dezagun, gora nekazarien borroka, eta horretarako bozkatu Bildu.